Roberto Ugalde Zabala bermeotarrak Euskal Atunontzi izoskailuak Atuneros Congeladores Baskos liburua argitaratu dau. Liburu honek mundu mailan sekulako indarra daukan sektoreari buruzko datuak eta historia kontetan deusku. Roberto berabe arrantzalen semea da, eta liburua Bermeorentzako hain garrantzitsua izan dan ogibideari egin dion omenaldi xumea da. Bueno, ni aurkez lelau bermeotarra nahi. Da nire ikerketa guzkando nola bai neuga zerikusi jakona. Gero ni arrantzalin semie, lobak, arrantzalin munduko nahi, neu izan ezik beste guztietan atako arrantza zerikusi. Da hortik, pentsaten nondik, zozer pentsabi izan dut neure tesizen ganerako. Eta, karo, guk okintzun 72 urtien gure familiak okintzun motor bat edizon izenekue. Bueno, 76 nintzen, usurra osaten, 74 nintzen, da, 72 ondoraz unzan, jota, Alkarrazo playa ondartza, lekeitzun dagoena gaz batera, gabrizo zauen bera, da ondoraz unzan. Da, klaro, horrek familizentzat eragin gogorrokin zauen, zaskanien negozizo bari gatu zen. Orduan, zelan nondik edo zelan kubridu hori arriskue, neurtzeko, pentsatu duten, en vez de bajuretakue, azun enpresa handi batera eta enpresa handi Atunero Congeladorak ikusi nauen. Eta, ikusiten aztertuten, materizek zelan batzin zuen, holan gero liburu holan atadu. Liburu batez kontatzen dagoena da, pasadana 74 urtetik lehenoko zarigaz dauzen lehenoko Atunero Congeladoran batez bemoten dagoena da errolda bat. Errolda bat, Euskaldunek kontrolataiko motorrak. Bai bertoko banderigaz, zein kanpoko banderigaz, bai Euskaldun kapitalagaz. Nik uste dut, potentzize Bermion bakarrik ez da. Potentzize da Euskal Herrizen, potentzize da Espainien, potentzize da Europan eta potentzize da berau sektorie munduen. Munduen eragin total gogorra dako beronek sektoriek eta hori erakutsi eta hori esan inbide. Orain arte ez da izitzik ez dan esan. Jenti jakin inbidau munduko honenak dizela motor hauek. Askotan entzun den munduko honenak. Azken batin honek liburuk erakusten imitzen dauna da, bintzat hori beti entzun dena bermeotarrak edo Euskaldun eta diez Bermeoko itsasontzik honenak, datukaz erakusten du berar liburuek. Ni horretan ez nahi oso handitue, ikusi txapur beti erakurritze, hor badauz lan asko eta motorrak lehen alakran da Alboni Galenoko arek zundizenak 74 txikitzuek, arek antzan motor txikizek esan dizen, da teknologize motor handiza beti ez, motor handiza beti ez bakarrik nebera handiza eta koielakon baizik, eta gero jenti eta oteko komodidadita asko aldatu bizan da, jentigaz berbaintze, asko aldatu de, marautitako jente askok, noperan kamarotik dut esan, hobetu de eskandalo bat, ni pentsa, segun esaten dauien, ibigi dizenak, ni neu baten edo berritzen hona, holako itxasontzi baten barrun sartun da, eta ni ez da arranetzen itxeko moduen, liburun ditutzaten moduen, los grandes yates de pesca, jate sartzen zara, eta niretzako jati modokuk esan diez. Biarritzeko diez, ikusten da zelan gizonape, komodo itxi biharrak, eta hori azkanien gizonan txatona, eta enpresien txatona, neure iritziz, gizonak posipa dauen, produktibei begero handitzu ingo da, dana eta posik. 80 metro bueltan da bitzez, 80, hauntzek indizena 80 eta 5 bueltin gitzo gara bera, tanto kontu baten esaten zute. Motorrak, lehen sasoi baten hauntzek ez dala urtazko, igual motorra handitzu hauek edo indiz, orain gupaino. Antza topa daui medidi ekonomikoki efizienti dana edo ez da, igual horretxik intzabie, zaskanioko motorrak apurtzu beti igual diez, zozertzu txiki jabek, hauntzek igual 10 urte edo indizena paino. Iritsi pertsonala bakarrik da hori.
Motor potentitit, da motor honak, ez potenti bez, eta motor honak, teknologikoki, danak esaten daude, teknologikoki mundun dauzenik dizela. Baskanioko irulabin dizenak, edo itzen dabiltzezenak, indiz Muruetan, indiz Samakonan, indiz Valenciagan, gudotezan indiz bertoko astillerutan, indiz bebai Gijonen, bebai batzuk, baina bertoko astillerutan be motorra, itxasontzi honek indiz. Ni pentsaten dut, geu pentsaten da baino gehiago suposatzen dagoena. Naranjie, hori nabila, nire iritziz, naranjie hori nino, ibai barik eta sumo atara baritau. Atara bitzagu ez bakarrik, neure iritziz ez bakarrik arraintzeko mundugaz. Zoze, jarduera oso globalki inbiduguk atunontzi soskailu honen sektori esplota. Ze esplota baritau. Eta gaur dauzen krisi egoeri gazda. Ni pentsatu otortitauela bideren bat, pentsata danon arte, danok batunde zientifikuek, batunde politikuek, batunde herriko gentiek, herriko gentipe bako beran pentsamenduk, eta ia danon arte brainstorming bete egin edo zer dan, eta ia zer egin aldan erakusteko geu gara honenak eta geu gauzamen, geu gara honenak eta honenak gara haulan eta ez bakarrik esan honenak. Zan eta erakutsi gentini honenak garala. Ni neuk benetan esan da ez nahi bat aditue piratan ganien eta bakarrik, gentigaz da berbaintze eta askanioko denporan esan da hoi zozetara kontrolatu dauela piratan asuntue. Ni neuia nire iritzi pertsonala da, piratak ez dutez ikusten somalitzarra, pirata topaten dutez peska ilagalagaz da biltzezenak, eta holan da biltzezenak horrek diez orain benetan aurren aurka inbide. Ze piratak, igual ez da zango hori, baina pirata ni pentsatu dut, itxi gora bera, segurtasun eta sartun dagoenik eta motorratan, ni pentsatu dut erdi kontrolata dako hila. Genti irunai ezetuten, eta ez da kuriosu edo ez, topadotez datu asko, Edisonen ondoratzi dala eta ez dala. Niretzat horrek ja balizo handiz okin zau. Gero honegaz bestigaz komentata gauzek edo, zozer gauze pasadiz, zozer azpimarratzekutan da, ez dako zentzun handirik atunontzi soskailuek ekaz, topadoz, kontaktu nortxok amendoztien Edisonen dokumentazioa.